musika da ritmoa, musika da esaldia, musika da espresioa, musika da altura, melodia, ritmoa, bueno, guzti hori lantzea gorputzaren bitartez. Osa, gorputzara biltzea, bueno, zentzu askotan, baina gorputzara biltzea musika eta musikaren oinarriak, musika den hori lantzeko, ez? Murtzego naiz eta etorri naiz egun hauetan musika tailer bat ematera. Tabakalerako hezkuntza eta txikia zen elkarlanak sustatuta. Eta egon naiz pixka bat nire egin dudana da nire eguneroko lana, musika irakasle bezala, ekarri dut partekatzeko tailerrera apuntautako umeekin. Musika gorpuztuz, musika gorputzarekin bizitzea dela musika ikasteko modurik onena. Badakizuen nola musika ikasi hoi izan da jarrita, solfea irakurtzen, modu nahiko estatikoan, eta nik uste dut musika hori bizi egin behar dela, gozatu egin behar dela, dantzatu egin behar dela, eta horrela ikasten dela, disfrutatzen dela musika. Para, para, para.